Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Argitu du egunak, baina guk gaua gogoratu nahi dugu, bereziki duela 48 urteko gaua. 1977ko azaroren 12an gaueko lehen manifestazio feminista egin zuten Reclaim the Night lelopean, Leedsen, Ingalaterran. Izan ere urte hartan hainbat erailketa matxista egon ziren eta erasorien aurrean poliziak emakumei gauez ez irteteko gomendatu izan zien, fokua erasotzaiengan jarri beharrean. Gomenduarekin haserre mugimendu feministak gauez beldurri gabe ibili ahal izateko eskubidea aldarrikatzeko manifestatzera deitu zuen, Reclaim the Night mugimenduaren hasiera emanez. Though Eve was made from Adam's rib, 9 months he lay within her crib. How can a man of woman born thereafter use her sex with scorn? For though we bear the human race, to us is given but second place, and some men place us lower still by using us against our will. If we choose to walk alone, for us there is no safety zone. If we're attacked we bear the blame. They say that we began the game. And though you Gerora urtez urte errepikatu dute eta mugimendua hainbat hirietara zabaldu da, baina baita Ingalaterratik kanpo ere, Amerikako Estatu Batuak izan dira ziurrenik, Erresuma Batutik kanpoko manifestaldi handienak egin dituztenak. 1978an Amerikako Estatu Batuetako 50 estatutako emakumeak San Franciscora joan ziren, herrialdeko lehenengo Reclaim the Night ekitaldirako, guztira 5.000 inguru izan ziren. Martxa hiriko auzo gorri argian zehar egin zen, sexu langileek jasaten zituzten abusuzko egoerak agerian uzteko. Baina ez ditzagun beste herrialdeak ahaztu. Indian 2012ko Deliko talde bortxaketa eta hilketei erantzunez martxa izugarria antolatu zuten. Eskakizunen artean Indian emakumeentzako espazio publiko seguruak izateko eskubidea aldarrikatu zuten. Sareetan Traola I Will Go Out, Traola kalera irtengo naiz, kanpainak sekulako arrakasta izan zuen. We were living fast, but we were running blind. Kept putting all our feelings into overdrive until the love ran out. I know it's true. I know it's true. Try to shut you out. Deleted all the memories and the photographs. But everything I do somehow it never lasts. Baina noski emakume borrokalariak aipatuta izan bat esan behar dugu, Dolores Ibarruri, la pasionaria. Emakume konprometitua, politikari komunista nekaezina azken egunera arte. Gaurko egunez hiltzen Madrilen 1989 urtean. Gai hartan jaio zen, 1885ko abenduaren 9. Pasionaria izenarekin egin zen ezagun bizkaitar politikari komunista, urteetan Espainiako alderdi komunistaren buru izan zena. Haren inguruan idatzitako testuek diotenez, etxetik jaso zuen politikarekiko lotura, karlista katolikoa zen etxeko giroa, eta 11 anai-arreben artean 8. zen bera. Meatzari familia batean jaio zen eta horrek zuzenean eragin zuen bere ideologian. 3 urtez neskame egon ondoren Julian Ruiz Gabina meatzari sozialistarekin ezkondu zen, 20 urte zituela. Horrela, politika munduan geroz eta barneratuago zegoen, eta El Minero Bizkaino agerkarian hasi zen lanean. Bertan, sinatu zuen lehen aldiz pasionaria bezala. La vida de vuestros hijos, defender la libertad de vuestros hombres, todos los sacrificios imaginables antes que consentir que triunfen las fuerzas que representan un pasado de opresión, un pasado de tiranía. Todos contra la reacción, todos contra el fascismo, un solo frente, una sola unión. 1920an Bizkaiko lehen talde komunista eratzen hartu zuen parte, erbestea ere ezagutu zuen erregimen frankistaren garaian, baita espetxea ere. 1942an Ibarruri izendatu zuten Espainiako alderdi komunistako idazkari orokor, eta 1977an itzuli zen Espainiar estatura, eta diktadura osteko lehen hauteskundeetan parte hartu zuen. Emakumeen eskubideen aldeko borrokan gaur egun ezinbesteko diren lorpen handien bultzatzaile izan zen. Hala nola, soldata berdintasuna, emakumeek sindikatuetan parte hartzeko eskubidea, amatasun baimenak edo haurtzaindegi publikoen beharra.
Ez zuen inoiz politika albo batera utzi. Hil ondoren ere askok gogoratu dituzte bere oiukatutako aldarriak oso ezagun egin baitziren batzuk. No pasaran, ez dira pasako, eta más vale morir de pie que vivir de rodillas. Hobedazutik hil, belauniko bizi baino. Besteak beste. Las calles de Madrid. ¿Quién te puede negar si el tiempo transcurrido confirmó que esto no daba más y que era... Borrokalari gehiago aipatuko ditugu orduan, Libe Inez Altuna Okamika, 1916ko azaroaren 12an jaio zen Bizkaian, irakasle eta euskaltzale izan zen Bizkaiko ikastolen mugimenduaren bultzatzailea. Libek Bilboko maistra eskolan ikasi eta lehen hezkuntzako irakasle izateko agiria eskuratu zuen. Mundakan andereño zela erbestera joan zen beste andereño batzuekin batera, besteak beste Pilare Alba, Polixene, Trabudua eta Genoveva Leibarrekin. Hasiera batean Donibane Garazira joan ziren, Eusko Jaurlaritzak aurrak gerratik babesteko antolatutako koloniara, La Citadel izeneko gotorlekuan egokitua. Ondoren, Poianera bidali zuten. Bertan, gerraren ondorioz epakuatuak izan ziren umeen hezkuntzan jardun zuen. Itzuli zenean berrizko mesedeetako komentuan hasi zen lanean, eta irakasten jarraitu zuen berriz Markina edo Bilboko zentroetan. Euskal kulturaren zalde porrokatua zen, eta 1978an Arantzazuko batzarrean parte hartu zuen 4 emakumetako bat izan zen. Besteak, Julen Azpeitia, Julita Berjoalbiz eta Miren Goñi izan ziren. Aizue, baina asteazkena izan da musika ere aipatu beharko dugu. 1977ko azaroaren 12an musikaldetik mugarri izan zen ikaragarria gainera. Egun hartan Erresuma Batuko toki guztitan entzun zelako Nevermind the Blocks, Here's the Sex Pistols diskoa. Orain arte argitaratu den punk diskorik eraginkorrena izan den arren eta grabatutako musikako albunik garrantzitsuenetako bat, Nevermind the Bollocks oso polemikoa izan zen kaleratu zenean. Argitaratu aurretik bandari debekatu egin zin baitzioten Erresuma Batuko hainbat lokaletan jotzea eta diskoetxeak utzi zuten. Denda askokuko egin zioten diskoak saltzeari, beren lana lizuna eta iraingarria zelakoan, naiz eta publikoa iranduta senditu. Edo agian, horregatik diskoa sekulako arrakasta izan zen. Eta Neil Youngen urtebetetze eguna da. Neil Percival Young nortasun handiko abeslari eta musikari kanadarra da. Azken 4 hamarkadetako garrantzitsuenetakoa eta emankorrenetakoa. Rocka, popa, folka, countrya, soula eta bluesa nahaztu ditu bakarkako zein taldeko lanetan, Crosby, Still, Nash & Young edo The Buffalo Springfielden. Kontzertuak 3 eman ditu Euskal Herrian, lehenengoa 1987an Bilbon, bigarrena 2009an Donostian eta azkena 2013an Biarritzen. 80 urte egingo ditu gaur Youngek, baina lanean jarraitzen du. Udan bira egiten aritu da eta Trumpen aurkako abesti bat aurkeztu du, beti bezala Neil Young borrokalari. No more great again. No more great again. Got big crime in D.C. at the White House. Don't need no fascist rules. Don't want no fascist schools. Don't want soldiers walking. Eta gu ere nahiko borrokalari etorri gara gaur, beraz saio eder bat egiteko prest gaude. Alegiako gaztetxearen 38. urteurrena ospatuko dugu. Eta nik erreportaje dotore bat prestatu dizuet, bakearen soinu mapa ilustratua. Amaia Miranda ere gurean izango dugu elkarrizketa akustikoren baintan.
Eta Gartxotun zainek beti bezala doinuetatik aratago prestatu digu. Aizue, azaroak 12 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon, bai. Eta zuekin Goiuri Ezeizarrandi, egunon? Eguru. Izketan ari zeizuena Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 1067 du, azaroak 12 ditu, goizak 10:20 minutu. Eta gu 3 gara hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Goizeko 10:21 minutu eta guk gaurko abiatuko dugu bai, baina nola? Maite duten tartearekin eta maite duten tarteari leku egiten, nolabait, gure txatari begira ere jarri beharra daukagu. Hemen idatzi dizkigut eta hainbat mezu. Zertara etorri galetu nahi nizun Ondora ari gara entzuten, Euri Ur, Ondora proiektu berria, datorren azaroaren 25ean, 2 aste barru zegun izango da. Hemendik 2 asteazkenetara, azaroaren 26ean. Ezagutzeko aukera izango dugu gure elkarrizketa akustikoetan. Datorren astean Bisaiak proiektu izango da gurean, eta gaur, Amaia Miranda, laister gure laborategian izango duguna, baina Euri Ur kantu honekin, Ondora proiektuarekin, egingo ditugu minutu hauek. Txatera begira, egunon, zer moduz galdetzen dute, nire maite duta da iganden kanzer de mama bular minbiziaren, izango litzateke gorka, martxa, egingo dela eta kamiseta daukat. Eta nun? Hori da, zen martxa. Bat baino gehiago egingo dira. Hiriburu desentetan egingo da, ez dakit, herrietan ere egingo den. Agian bai. Uste dute, hiriburuetan behintzat baietz. Inigo mukiak, bai, pixka bat... Mokiak. Hartuta nago, bai. Inigo mukiko. Ez dakit, bai. Badakizu zer den ona honentzako? Goiuri. Ez dakit. Bueno, gauz asko dira honek. Claro, es que... Baina ez, bat hola simplea. Kafeina. Ara, baitzakia. Bai, kafe gehiago edateko. Ez dakit kaferi geratzen zegun. Beti gabiltza berdin. Kafea erosi da kafea bukatu. Hementxe Gorkak esan digu ze ederra den prestatzea dana Durangoko azokarako. Elkarrizketak lotzen, nola antolatu egunak, non bazkaldu, ze elkarrizketa egin, kamera eta mikrofonoa ondo jarri, dena atzera kontaketa. Gorka, atu anasa. Atu anasa. Lasai. Zu eta aukazu duritasura. Du aukazu Durangoko gogoa. Iritsiko da Durango. Eta iritsiko da urduritasuna baita ere, Zuari zara Gorkari hori esaten, baina ikusiko dugu aste batzu barru nola egongo garen. Bai, uste dut pare bat egun lehenago Asturiasen nengo naizela, Goiuri. Barkatu? Bai. Zertan? Ibai bat geisten. Agur. Gaur eneko 17 dantzan, Inigo 16, Goiuri 14. Gaur ere bazle? Ez.
Gaur irabazleneko. Nekane altzelaik egunon nekane, eta Gorkak dio Donostian. Donostian begira. akaso goiur ikusiko duzu? Bai, nire joatekoa naiz. Bai, baina korri egitera ez. Ez da korri egin behar. Bueno, oinez aritzera ere ez, esan dut, martxa egitera ez. Bueno, oinez iritsiko naiz ni alderdi ederrera. Turu. Zer egiten du nik emakumearekin eneko. Zer egiten dut nik zurekin? Claro, Gorka goiurian izango da speakerra. Bere izango da mikrofonotik animoak emango dituena. Dena kontatuko dizuena. Informazio dana helaraziko diona parte hartzaile guztiei. Nik ez dut hori esan. Nik bai? Ah? Gezurretan arian naiz. Agian? Gezurretan arian naiz. Agian? Gezurretan arian naiz. Agian? Beste agian bat eta kafea gaina botako izut. Lotxeagabe alakoa. Aiz, nire gauzak kontatzen ari zara? Zure intimitateak. Nire intimitatea? Aix, barkatu. Konfidentzialtasuna? Barkatu. Beraz, Gorka, esan dudan hau, ezin bai ez da diezazuket. Zure eta nire artean geratzen da. Zuetan ere artean geratuko dela. Gure milaka entzulek ez du dela jakingo. Whisky bat beroa ere ondo inigo eztarri horretarako. Ai, ke pereza oraintxe whisky bero bat. Hombre, nik ustet, azten zehar goiz normal baten whisky bero bat. Pixka gaizki ez. Bai. Garai batean lanera oso behar ginen edaria zen, ez? Bai. Kafea jainkoakin. Hala deitze zion nire lagun baten amonak. Kafea jainkoakin. Jantxoakin izan nahi du jainkoakin. Bai. Eta gero, hor bazuden, ez? Karajilloa eta bestelakoak. Hori ere galtzen ari da, nik ikusten dut zerbitzerik gazte batzuk ez dutela ulertzen. Nere itak beti kafea jantxoarekin eskatzen du, eta batzuk geratzen dira, nola? Bai, ulertzen dut, horrela geratzea, bai. Eta gero badaude hor, bai, karajilloa, eta horrelakoak. Hori ez dakit zer da nik adibidez. Nik esango nuke, dala kafea txantxoakin, bakarrik txantxo askorekin, eta txantxo hori erre egiten dela, ez? Ez dakit. Ez dakit zer den karajilloa. Ez dakit ingarri, hemen, gure entzulen artean bate jakingo du. Bai, nik ere karajilloa. Vale, a ver... Nik badakizu karajilloa... Euskal Wikipedian begiratuko dut. Kafe petarduna... Patxarduna, ez? Gezki da, idatzita. Kafea brandirekin edo beste edari destilatu batekin, ronarekin edo usualarekin prestatzen da. Edalontzi txiki batean zerbitzatzen da. Ez du beste zer jartzen. Beraz, kafea txantxoakin da karajilloa gauz iguala izango dira. Izango da. Euskal Wikipediak ala dio. Eta gero jartzen du beste izen batzuk eta aldaera batzuk ere badaudela. Adibidez Mallorcan rebentat deitzen diotela. Ze gauzak. Kafe alkoholizado esatu hemendik baita ere, bai. Baina, bueno, ni kafe hutsa nahi dut, besterik gabe. Bea, Imanolek entzuten badit, igual kafe bajarreko dit. Kafe hutsa, hola, bintzun dit Imanolek ziona. Ba entzuleo, hauexek zuen maite dutak, baina gureak ere kontatuko dizkizuegu. Eneko Iturbe otamendi, zein da zure maite duta? Ba, nere maite duta da, larun batean, Gorka Orbizuren kontzertura noala Bittorio Eugenian. Eta, ba, hoi nere maite duta. Baina historio kurioso bada honekin. Badakizu zein egongo den kontzertu horretan? Gorka Orbizu. Amaia Miranda, bera? Bai. Baina gauza kurioso bada kontzertu hortan, nere arrebakin noa, hortik hasiko naiz. Eta guk arazo batuk genuen sarrerak erosteakoan, eta hasieran biokondoan bi sarrera hartu genituen, baina sarrerak erosteko webguneak edo, esan zegoen, bi toki horiek ezin zirela hartu, zeia beste batek hartu zituelako lehenago, eta orduan esan beste bi eserlekuren proposamena bota zigun, webguneak. Eta guk baieztatu egin genuen, esan genuen, hauek ez balin badira, hauek ere ondo. Eta ondoren, behin sarrerak erosita konturatu ginen bi eserleku horiek. Ez dela elkarrekin? Oida, bakoitza punta batean zegoela. Eta orduan, nere arrebarekin noa, baino ez. Berarekin noa, baino ez. Hori da. Ze pena. Badakizu atzo bi sarrera salgai zaudela? Bai, badakigu. Zen gure lagun batek, gure gertatu zaigu gauzatxo bat, dala lagun batek joan behartzuela Iruñera ikustea kontzertu hori, aspaldi gurekin orkestan jo gabe, baina gure orkestako kide batek osasun arazo bat izan zuen, eta ezin izango zuen jo, eta orduan eskatu genion, aspaldiko kide honi, Iñaki, etorreko zinateke Juan Miren ordez jotzera 45. urte hurrenean akordio orkestrarekin, eta hark baietz jarri zen ikasten 15 urte eta gero biharamunik ezpaleo bezala. Eta orduan saiatu ginen berarentzat, Iruñean ezingo zuen ikusi Gorka, Donostirako sarrerak lortzen, baina Donostirako sarrerak agortuta zeuden, eta bide guztiak jorratuta gero, atzo momentu batean, uste Julen Goikoetxea bera, sartu zela webgunean, eta ikusi zituela, bi sarrera, norbaitek momentuan itzulitako horietakoak, eta txapa,
harrapatu genituen. Bai. Eta pozpozik gainera. Udazkenaz dantzan. Udazkenaz dantzan, Goiuri, zein da zure dantzarako motivazioa, zein da zure maite duta? Oh, ze politia zure dantzarako motivazioa. Asko gustatu zaitu hori. Bai. Ez daukate zer esateko. Nere maite duta kontatuko izut. Bai. Nere maite dut eza, onakoa da. Eta hau, pixka polemiko izango da. Ez dut bat ere maite, soilik txarrera bizi nahi duten lagunak. Alegia, soilik gaitzetik eta gaizki daudenean, zurekin akordatzen diran lagunak. Eta hor badago, mito bat, uste dut gaizki eraiketako mito bat, dela benetazko lagunak zorigaitzean eta gauzak gaizki doazenean ezagutzen dituzu. Nik ez ditut nahi ondoan, soilik txarrean nere ondoan egon nahi duten lagunak. Behago ditut soilik honean egon nahi dutenak, soilik txarrean egon nahi dutenak baino. Eta hau esan da, noski, oreka bat dago, nire benetazko lagunak, dauden erekin ospakizunean eta dauden erekin gaitzean, eta nire alaxe saiatzen naiz. Baina badago joera bat, gaitzean hor ondoan egoteko. Bada jendea etorriko dena zure izebaren funeralera, baina 10 urtetan kafe batera gonbidatuko etzaituena. Bada jendea zure kuadriako WhatsApp taldean idatziko duena, etxe arrezaionean, baina horreko 4 urtetan zurekin kafe bat hartzeko edo garagardo bat hartzeko astirik gogorik eta intentziorik izan ez duena. Eta are gehiago, zai egongo dena zuk animo mezu bat bialtzeko, berak zuri 4 urtetan, zure gora beretan eta zure gaitzetan, zer modu zauden inoiz galdetu ez dizunean. Soilik hor lokatzean bizi nahi duen jendea. Eta nik jende hori ez du nahi. Zut bat ere maite, kakaztutako giroietan soilik zurekin akordatzen den jendea. Lagunek behar dute, honean eta txarren. Baina bereziki honean, ze honean ez palin badaude, ez dira oso lagunak. Nik irratsaiotan behin, baina gehiagotan esan dut, lagun onak direla momentu txarretan daudenak, eta lagun oso onak direla momentu txar eta honetan daudenak. Hau askotan aipatu dizuet nik, eta ezabaidak edukitzen ditut lagunekin honen inguruan, baina nigok esan duen bezala, nik uste dut benetan zailagoa dela topatzea zure gauza honengatik posten den jendea, zure une tristetan inguran edukiko dituzunak baino, naiz eta garrantzitsua den alboan edukitza jendea momentu tristeetan, ze badago jendea hori ere ez duena, eta badago jendea gaixotzen dela eta minbizia diagnostikatzen diotela edo dibortziatzera doala esaten duena, eta lagunak aldendu egiten direla bere ingurutik. Lagun horiek edukitza oso garrantzitsua da, baina nik ere uste dut benetan lagun ononak eta benetan gertukoak direla zu txalotzeko uneetan ere hor daudenak. Narzuburu honetan pentsatu dut, nire lagun batek buelta asko eman dizkio behobian atera edo ez ateratzeari, eta bere arrazoi pertsonalak zirela eta baina azkenean erabaki zuen baietz, eta orduan zen momento alai bat bere bizitzan, eta joan ginen bi lagun bere ikustera eta bera animatzera. Eta egia da, badakit, gizarteak ere horretara bultzatzen gaituela, behobian lasterka egon ordez, bere izebaren funerala izango balitz, igande goiza, behobiara joan ginen bi lagunak izan ordez, funeral horretan egongo ginela 6. Ulertzen dira ez esaten dudan. Bai. Eta horregatik aipatzen dut nik, benetan momentu txarretan eta honetan egotea dela lagun on baten niretzako erakuslea, eta badakit jende askok ez duela horrela pentsatzen, eta zen noizbait nire laguntaldean komentatu dut, eta askok ez dut horrela pentsatzen, eta hori ere zilegi da noski, baino benetan ze polita den beste norbait zuregatik posten denean. Ez dakit guk 1000. saioa ospatu genuenean, eta lagun batzuk etorri ziren gu ikustera. Eta niretzat hori da oso lagun ona izatea. Ze bere egunetik denbora astean zehar hartu dute ordu bat, eta bere eginkizunak utzi, eta etorri dira txillidalekura ikustera 2. kafearen 1000. saioak guretzako momentu, ospatzeko momentu bat zelako, eta etorri ziren. Hoiek dira izugarrizko lagun onak. Bai, nik ere ala uste dut. Egiten negozare gehitu nahi duzun. Ez nik ezer gehitu nahi, nik ere antzeko pentsatzen dut, gure lagun taldean asko ez dira geratzen,
asko etxean gehatzen dira eta gero espero dute zerbait gertatzen zaienean edo zerbait dutenean haiengana joango garela. Bueno, eta gian joango gara, hori da. Joango naiz, baina zu non zaunden, orain arte, ezta? Ezin da beto laburtu. Azken maite dut bat, gaur nere iloba Diegoren urte betetzea da, 14 urte beteko ditu, bete ditu, eta hemendik musu handi bat bialdo nahi diot, eta zorionak, esan? Zorionak. Esan barron txikitzu, baino ja, ez da txikitzu. Txikitzu, 14 urte. No, izgertatu da. Ja, ez dakitu, baina... Zorionak? Bai, zorionak digo. Bagoaz aurrera entzuleok goizeko 10 eta 35 minutu dira, eta guk enekorekin, oinez jarri behar omen dugu, oinez, ibiltzera egin behar dugu bidea, beraz, esan da bezala, bagoaz aurrera, soinu mapa batean murgiltzera. Goizean jaiki eta ondoan dudan botiatik ura dandut egarri nintzelako. Ondoren sukaldera joan naiz eta kafe bat prestatzera. Kaferik etzegoela ikusitakoan, haserretu egin naiz arratsaldean erostera joan beharko dudalako. Beraz, tostadak laranja azukoarekin gozaldu ditut. Ondoren dutxatu, jantzi eta etxetik irten naiz ona etortzeko. Autobusa hartu dut eta zizurkildik Tolosaraino iritsi naiz. Hau nire goiza izan da. Gorkarena edo Ainoarena ere izan liteke, baina ez da gauza bera Amal, Noura eta Jamilentzat. Ideia honetatik sortzen da bakearen soinu mapa ilustratua. Palestinako errealitatea lurraldearen memoria partekatuaren eta empatiaren bitartez ezagutzeko proiektu bat, UNRWAk sortutakoa. Erakunde honek ekialde hurbileko 5,9 milioi errefuxiatu hartatzen ditu bere 5 operazio eremuetan, Siria, Libano, Jordania eta Palestinako lurralde okupatuan. Hau da, Gaza eta Zisjordania Jerusalengo ekialdea barne. UNRWAk EHUko Deustuko Unibertsitateko eta Xavier Zubiri Manteo ikastetxeko ikasleekin lankietzan sortu du bakearen soinu mapa ilustratua. Proiektu honek Donostian, Errenterian, Urnietan eta Zarautzen ibilaldi bana proposatzen du. Ibilaldi bakoitzak 10 geldialdi ditu, eta geldialdi bakoitzak soinu kontakizun badu, eta kontakizun bakoitzak ilustrazio badu. Geldialdi bakoitzean hausnarketarako tarte bat hartzea da soinu mapa ilustratuaren helburua. Hau esan da eta jakinda, hasiko gara ibilaldiarekin? Goazen. Nire izena Mikel da. Enauzu ikusten, baina orain, banaiz. Izena duen guztia, badelako. Horretarako asmatu genituen gauzaen izenak, ikusi ahal izateko. Izenik ez duena, ez dugulako ikusten. Gauzen izenen bila etorri nahi duzu nirekin? Bada, hasi oinez. Hankek, batzuetan, begiratzeko ere balio dute, ies egin behar ez dugunean. Aitona, beti izan da horrela plaza? Ez txiki, ez beti. Izan ere, nik Nakbaren ostean ezagutu nuen. Nire familia eta nik 10 urte nituenean ona iritsi ginenean. Lehen, plaza hau auzoaren bihotza zen. Hemen jende guztia biltzen zen. Hemen gilidanda eta sile jolasten genuen harrikoskorrekin lurrean. Hemen, olibondo horren azpian, nire amak ogi beroa eta datiak saltzen zituen arratsaldetan. Dena galdu ostean gure bizitza ahalik eta hoberen berreskuratzeko. Eta han, hondakinak baino geratzen ez diren iskin hortan, nire lehen letrak ikasi nituen eskola zegoen. Ba al zegoen eskolarik hemen, Aitona? Bai, eta iturri bat erdian. Gizonak eta emakumeak historiak kontatzen zituzten elkarren artean. Eta haurrak
Ai, aurrak etengabe jolasten ginen. 1948an 700.000 pertsona palestinar, baino gehiago beren etxeak eta herriak utzi behar izan zuten, gerra arabi-israeldarrari ondorioz. Gertaera honi nakba ditzen zaio, gure hizkuntzan hondamendia, esan nahi duen hitza da. Ordutik, ia 6 milioi pertsona palestinar errefuxiatu, Gazako zerrendan, Ziskordanean, Jerusalen ekialdean barne, edo ekialde hurbileko beste herrialde batean, ala nola Sirian, Libanon eta Jordanian bizi dira. Hau ibialdiko lehen geltokiaren zati bat zen, plazako oihartzunak, non bizitzarako eskubidea aldarrikatzen den. Hurrengo kapitulua itxaropen lezioak Palestinako lurralde okupatuan hezkuntzarako eskubidea lantzen da. Orain arte aurrek ez dute eskolara joateko aukerarik izan, hala ere, orain eskolara joatea ez da gauza bera. Aurren 80% ez dago prest psikologikoki klasera joateko. Ez da bere maila baino baxuagoko eskolak jasotzeko ere. Osasuna ere noski jorratzen da, Gazako bihotza ospitale baten kronika kontakizunean. Izan ere, egunero milaka eta milaka palestinar hartatzen dituzte, askotan materialik gabe edo argirik gabe. Agian, bonbapean. Ez dago edangarririk. Hori dio egarria Setiopean kontakizunak, gizakion bizirauteko baliabide garrantzitsuenetako bat falta baizaie. Nazio Batuak ura giza eskubidetzat hartzen dute. Zisjordaneako populazio palestinarraren 26%, baino ez du egunero ur korronta erabiltzeko aukera. Gazako zerrendan ura gerra gisa erabiltzen ari da. Ur putzak suntsitu egin dira eta laguntza humanitario ezinbestekoa da biziraun egiteko, eraso israeldarra hasi zenetik. Eta ez ura bakarrik, janaria ere falta baita. Behar denaren 15% soilik dute Palestinako lurralde okupatuan. 2 milioi biztanleko zonalde batean egunero unruak 1 milioi bat pertsona elikatzen saiatzen da. Baina ez dira denetara iristen. Egunean behin jateko aukera dute soilik, aukerarik baldin badute. Hori aldarrikatzen da espezien eta ametxen artean Palestinako merkatua kontakizunean. Eta azkenaldian gabonetako argiak noiz piztuko ote diren galdetzen dute askok. Baina Gazan ez dago horrelako kezkarik, askotan argirik ez dagoelako. Eskerrak Amalek behintzat esperantza duen, Amalek txinparta bat baitu eta. Amal, irrati pieza zaharrak, apurtutako mugikor baten bateria, jada funtzionatzen ez zuen haizegailoen kableak eta bonbilla txiki bat erreskatatzen hasi zen. Egun luzez, isilpean lan egin zuen. Piezakoatu, konektatu eta probatu egiten zituen. Egun batean argizpi batek jo zuen arte. Ama, begira zer lortu dudan. Eguzki lanpara bada. Egunez kargatzen du eta gauez argi pixka bat ematen du. Irakurtzeko nahikoa da eta ez gara hain bakarrik sentituko. Esan iztun, alaba, argia itzultzen da bila gabiltzanean. Amalek asteak eman zituen materiala biltzen eta lagunei, senidei eta auzokoei lanpara gehiago nola sortu erakusten. Kriseilu bakoitza piztuta, Palestinako errefuxiatu hauek munduari gogoratu nahi zioten. Hemen oraindik energia dago. Dela eta Gaza ia osoa ebakuazio edo kontrol militarpean dago, zehazki 80% baino gehiago, uztailan 88% iritsi zen. Biztanleek pilatuta eta baldintzak askarretan bizi dira. Laguntza humanitarioa oztopatuta dago, eta egoerak 1948ko Nakbaren antza du, Palestinar askok berriro euren etxeak galtzen dituztela sentitzen bai dute. Hori adierazi nahi da kometa bat arrasiaren gainetik kontakizunean. Urrengo geltokira iritsi gara, baina lehenago Robin Williamsen pertsonaiak Dead Poets Society filmean arteari buruz esaten duena gogoratuko dugu.
Poesia irakurri eta idazten dugu gizakiak garelako, eta gizakia pasioz beteta dago. Medikuntza, zuzenbidea, merkataritza edo ingenieritza karrera beharrezkoak dira giza bizitza duintzeko, baina poesiak, edertasunak, erromantizismoak eta maitasunak bizirik mantentzen gaitu. Arrazoi du, artea beharrezkoa da gizakia garelako. Horrek noski ez du mugari jarri gazan. Izan ere, arteak ideak zabaltzeko balio du. Askok agian esango dute. Baina nik ez dut tresnarik horretarako? Hori gezurra da. Ahotsa dugun bitartean, idatz dezakegun bitartean eta mezu bat bidal dezakegun bitartean ideiak zabal daitezke. Aldarrikapena ez baita materiala, bihotzetik datorren zerbait da. Eta zer da artea baino kartsuagoa? Nourak antzerki bat sortzen duen bezala, guk ere gure aldarrikapenerako erabili behar dugu artea. Iritsi gara azken geltokira, eta azken geltokia nola ez etxea da. Hona hemen, jada ez ala oraindik existitzen diren etxeak. Gazako zerrendan etxe bizitzen eta azpiegitura kritikoen suntsipen orokorrak milioika eta milioika tona hondakin inguru sortu ditu. Familia osoak desplazatuta, traumatizatuta eta pobretuta geratu dira. Palestinarren etxe bizitzak eraistea ez da kalte materiala bakarrik. Herri baten bizitzaren, egunkortasunaren, kulturaren eta duintasunaren aurkako eraso zuzena da. Bitartean, Unruako langile bat hurbildu zitzaion. Zer moduz, Karim, lagundu zaitzaket? Munduak gizakiak garela gogoratzea behar dut. Etxea izatea ez litzateke privilegioa izan behar, eskubidea baizik. Gure bizitzek beste edozeinek adina balio dute. Arrazoia daukazu, Karim, baina gogoratu, gure etxeetako hormak kendu dizkiguten arren, ezen izango digute inoiz kendu etxea deitzen jarraitzeko eskubidea. Karimek ateko zuloari begiratu zion berriro. Ez zuen negarrik egin. Gazan, malkoek ere beren buruari eusten ikasten dute. Zutitu, adreilu bat lurretik jaso eta bazter bat garbitzen hasi zen. Izan ere, gogoan dut, eskuak ditugun bitartean, etxearen ideia bizirik jarraituko duela. 1000 aldiz suntsitu arren. Ba aldago harririk zure inguruan. Hala bada, hartu harri txiki bat eta gorde patrikan. Lur zati bat, zure lurraren parte txiki bat. Gorde poltsikoan eta ez sekula atera hortik. Eraman ezazu beti aldean. Horrela, biziko zaren lekua edozein dela ere, etxean biziko zara beti. Eguneroko egintzarik xumeenetan gizakiaren duintasuna oinarria aurkitzen da. Naiz eta Palestinako errealitatean horiek guztiak privilegio bihurtu diren. Amal, Karim, Noura eta beste askoren txinpartak erakusten du esperantza ez dela errealitatea ukatzea, baizik eta haren aurrean bizirik irauteko eta erresistentzia egiteko indarra. Hezkuntzan, artean eta elkartasunean oinarritzen da. Kolektiboa da, ez individuala. Azken finean, esperantza ez da ilusio hutsa, baizik eta bizitza duinago baten aldeko ekintza etiko eta kartsua, iuntasunean ere argia pizteko gaitasuna. Bakearen soinumapa ilustratua ez da soilik testigantza bat, baizik eta dei bat, ez etxitzeko, ahotsa altxatzeko eta artearen bidez bizirik irauteko. Horregatik, esperantza ez da amaiera bat, baizik eta hasiera. Ibilaldi honen lehen pausuak, aldaketarako lehen pausuak ere badira, mundua eraldatu dezakegula sinisten jarraitzeko arrazoi sendo bat.
zuen museoa. Goizeko 10:40 esperantzara kondenatuta jarraituko dugu, entzun dugu eta bidaiatu dugu Eneko Iturbi Otamendik, sortu duen erreportaje eder honetan eta bakearen soinumapa ilustratu honetan, eta egia esan minutu ederrak egin ditugu, beraz, zorionek, Eneko. Eskerrik asko. Garaipenik eta gaztekorik jabe, esperantzara kondenatua, eskuta begiz kanpoko bakardadea, existitzen ez den erio bateko morroi txakur bat. Entzuleok aurrera egingo dugu, lehen ere aitortu dizuegu, lehen ere kontatu dizuegu, gaur alegiara begira jarri bar genuela, Alegiko gaztetxearen 38. urteurrena zetorrelako eta segiton ariko gara, bertako kide batekin hizketan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Neskame gaztetatik, inaran doitzetik, alaurkitu nuenik aturri denezi, ezkontzetik iesi atxekin. Zaigo juri badakit, aturriten ezin, bidelapurraken kantu hau, gure kantu kutxunenetakoa dela, eta laizter gertu ikusteko aukera izango dugu, abenduaren 19an, Aleigo gaztetxean joko baitute, baina hori ez da Aleigo gaztetxean urrengo asteetan gertatuko den gauza bakarra izan ere, 38. urteurrena du, ez da makala, eta guk gehiago jakin nahi genuen urteurren honen ospakizunaren inguruan, horrexegatik Endika Arnedo, gaztetxeko kidea, telefonoaren bestaldean dugu. Endika, egunon eta ongitorri bigarren kafera. Egunon. Bueno, martxan zaretea aipatu dugu, 38. urteurren hori badatorrela, eta urteurren hori, hain zuzen ere, asteburu honetan abiatuko da, edo, nolabait urteurrenaren ospakizun egitarau sorta hori, egitaraue, alaxe dio kartelak, asteburu honetan hasiko da, zerbezaperiarekin. Hoi da, bai, ostira lontan jazte deu, egitarauen antolatu deun gauz guztikin. Normalen egitaraue, berez, urteurrena abendun da, gaztetxeko okupatu zuen urteurrena abendu erdialden edo izan zen, baina pixkanak aluzatzen, normalen jazte urteurreneko egitaraue, azaro erdialden edola. Asteburu honetan zerbezaperie, hortxe ate irekiera, Zagiardoa, Antzi Erromeriaren kontzertua, eta iaia astero datorrenean mus txapelketa, gerora azaroaren 28an arrisku taldea eta DJ Naza ere izango dira. Iaia asteroroko lanak izango dira, nolabait hor badago mugarritxo bat, abenduaren 13koa, gaztetxen egune edo, hor babarron jate egingo duzue, musikari izango da, Andoni Oiokirekin, eta baita iuntzean karropoteoa eta bar. Baina gero badira ez, kontzertu batzuk bereziki potolo edo bilakatu direnak, bakarizketaren bat, abendurako esango dugu, abenduaren azken txampa horretan eta urtarrilean, biltzen direla pixka bat izen potoloenak edo Endika. Hoi da, bai, lehen osanetan bezala berez urteurreneko egune edo, abendu erdialdekoa da, hoi egun importantena edo izatzela gutzat, izango gala, babarru jana, bazkaritik izango gana, hoi bai lan bata, eta bestek normalen ostiraletan zaula izatei, baina bai. Bertan abenduaren 19an esaterako bidelapurrak eta Izaki Gardenak ikusteko aukera izango da, abenduaren 31 juri urtezar gaueko festa dago. Goizeko lauetan hasiko da. Earra. Ordu hona, pixka ja tabernak izten edo pixka indarrak makaltzen ari direnean, DJ Nazarekin egingo dute ospakizuna. Urtarriaren 2an bakarrizketa ni Antxon Telleriarekin, gerora urtarriaren 9an Bengo eta Azaz eta Jagoba, Anari urtarriaren 25an,
eta urtarriaren 30ean, nolabait guztiari amaiera emango diona, ba No Limits eta Brigade Loko. Haze kartel puska osatu duzuena, endika ez dakit erresa izan den, edota pixka bat urteurrenaren ospakizun horretan, ba lortu duzuen talden aldetik ere, ba pixkat erraztasunik eta pixkat, bueno, ba borondate oberik edo horrelako egitarau puska bat osatzeko. Bai, ba, berez, talde batzuk bai izateela, behaiek igual kontaktatuela gukin eta hola, baina bestela normalen guk idazteio eta hola taldei. Eta ba, nahiko goizazi ginen aurten, ba, gero beti uste deu, eta gero bukaeran izatea, baina aurten nahiko goizazi ginen, idazten talde eta hola, eta ba, azkenen lortu dugu, nahiko egitara polite osatzea, zikoixe, jende animatzean, denok uste biltzegan. Seguro baiet, esango Juri? Ni galdera badaukat, zemuz dago gaztetxeko katue? Ondo, bozka. Ondo dago, hemen dabil. Bozka hortik dabil, bale, hoxe esan, jakiteko. A ber, hor jarraitzen duen bueltaka eta ondo zaintzen dezuen edo ez, jakiteko. Bai, arki dabil. A ber, urte hurren ez demu zibiltzean. Aizen, nika atzaritu ginen horrelako, bueno, garaia handi hauetan, ez, kontzertu historikoen, soldauten eta makrokontzertuen garaian baldarrikatu egin bar direla, gaztetxeak musikaren espazio bezala ere, eta zuek borroka horretan diarduzue horrelako kartel puskak osatzen, baina galdetu behar nizun, talde batzuk zuzenan idazten dute, manaierrak tartean sartzen direnean, eta management enpresak, eta pentsatzen du gaztetxeentza gauzak pixkat komplikatu egiten direla? Bai, normalen, gu funtzionatzen duen bezala izatea gintzat, sarrerakin ateateko dirue izateala taldentzat, eta gero barratik eta ateatakoa gure gutzat. Baina, hori da, segun talde, izena dukan taldek edo balin bai, askotan minimo bat edo eskatu eta, karo, guk ezin dugu bermatu zenbat jende etorriko liteken edo, orduan, askotan talde handik edo izen handigoakean taldeik, minimo eskatzea haue, guk ezin dugu bermatu, así que ezin izate dugu lotu ezer. Orduan, denetik, baita ere, esan duguna, aurten bai dazkeula talde nahiko ezagun batzuk, baina, bueno, gero beste batzuk igual zielain ezagunek edo denetik. Denetik, 38 urte hurren honetan. Aizu eta gaztetxearen dinamikan, 38 urte bete, gaztetxean antolakuntzan zaudeten gehienok, 38 urte ez dituzue izango, baina balda, hola, la vieja guardia deitzen zaion jende hartatik, ez? Hasieratan egontzen jende hartatik tarteka oraindik hurbiltzen dena, pixka bat, hola, kaka pixkat ematen duena, edota laguntzen duenik? Bai, izatea. Guaine justu erritarago eta egunen, batzuk, egoteie, ez dakitze bere lagunen batek taldeak ela, ez dakitze, ja, urte hurrenen barrun, urte hurrenetik kanpore antolatzea egitegu gauzeio, así que, gero, herriko kola ezagune musikarik edo azkeanak baitare, eta gero beti gertu batzei, urte hurrenen, bai izatea gehiago, gaztentzat eta hola gaztetxa, baina denetik dakeu. Umen egun ere bai daukeu, gero umentzako zinea baita eukitze deu, gero antzerkia dibez lehenko urten herriko taldek antzerkia bat sortu zuen, baina gutxi. Bai, parte hartu genuen Goiuri eta Biokor, bai? Lehenko urten bai eskaini genuen hemen gaztetxen, da hor bai esan genuen, etorri eiztala jendea, normalen gaztetxen inoiz ibili ez dana, edo zein adinetako jendea, eta orduan, etortzi, gurasok igual umekin, behaiek gazte garaitan hemen ibilitakok, edo baitare, antxontegerian, edo igual antzerkie da honen, edo baita etorrikoa, adin desberdinetako jendea, eta hola, denetik. Denetik, publiko guztientzako, umetatik helduenetara, musika estilo ezberdinak, arte esparruak ere bai, mural margoketak, janaria eta daria ez da faltako, eta ia 2 hilabetez luzatuko den egitarau eta ospakizuna izango du, alegiko gaztetxeak bere 38. urte hurrenean. Hendik Arnedo, eskertzen dizugu gurekin minutu hauek hartu izana, gozatu asteburuan egitarauaren urte hurrenaren hasiera horrekin, eta, luze doa, beraz, zuek zaindu, eta batez ere, zaindu bozka ere. Vale, oso no. Venga. Eskerrik asko. Adio. Agur. Egunetaka ezer ezare
guk izaki gardenakek bezalaxe laizter hibernazioa egingo dugu. Bueno, hibernazioa, soinu frogetan murgilduko gara. Amaia Miranda gure pianoren banketan eserita daukagu. Azken ordukoari helduko diogu segituan eta Gartxotun Sain Letonaren musika proposamenek emango digute soinu frogetan murgiltzeko aukera. Gero hitz egingo dugu Amaia Miranda eta Gartxotun Sain Letonaren arteko lotura horieta, ze horiek ere sortu dira azken hilabeteetan eta sekretutxo batzuk kontatuko dizkizuegu, baina bagoaz estudio zentraletara segituan azken ordukoaren bila esan da bezala Itxaso Leon lankidea antxe dugu eta Itxaso Leon egunon. Kaixo egunon Inigo, egunon entzuleok, Bitokile Sultrak urriaren 29an Iruñera egindako bisitaren ondotik egon ziren protesta eta istiluen harira eskuineko alderdi zein hedabideek kriminalizazio kanpaina bat abian jarri dutela salatu du Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak asteazken honetan Nafar hiriburuan egindako agerraldian. Horren adibide gisa Garazi Navarro bozeramaileak adierazi du duela hainbat egun Antena 3 hedabideko kazetari bat EHKSek Arrotxape auzoan duen egoitzara lehenik eta tabernara gero joan zela. Bereziki, aipagarriak dira azken egunetan jasotakoak. Antena 3eko kazetari bat Iruñeko zentro sozialistara agertu zen lehenik, eta Iruñeko mugimendu sozialistaren tabernara gero. Bertan zeuden pertsonak jarraitu zituen, eta hoiek grabatzen eta provokatzen aritu zen. Azken hori, azken asteetako adierazpen eta albiste kriminalizatzaileen ondoren dator. Eskuinaren eta eskuin muturraren telebista kate, sare sozial eta egunkarietatik zabaldu direnak. Bere hitzetan, honen atzean jardun antifasista jopuntuan jartzeko naia dago eta GKS edo mugimendu sozialistatik harago doala ohartarazi du. Jopuntuan dagoena, arrazismoari, matxismoari, klasismoari, sare sozialen eta komunikabideen buloei eta oroar eduki erreakzionario guztiari erantzuna emateko eskubidea da. Eta kultura aipamen bat ere gurean, Sitgeseko zinema jaialdian arrakasta nabarmenez estreinatu eta Donostia zein Bilboko fantasia eta beldurrezko zinema jaialdietatik pasa ostean, ostiral honetan azaroak 14 iritsiko da zinema komertzialetara Paul Urquijo zinemagile gasteiztarraren Gaua filma. Aurretik baina filmaren klip bat naizen ikusteko aukera dago, duela gutxi argitaratu dugu hain zuzen ere, Katxalin protagonistak euskal mitologian barrenako bidaian murgiltzeko aukera duen unea. Errementari eta irati ostean lan luze berri batekin dator Paul Urquijo gasteiztarra. Filmaren abiapuntua 17. mendean dago sorgin eiza betean, Katxalin protagonistak senarrarengandik ihes eginda gau betean basoan arropa garbitzen ari diren 3 emakumerekin topo egiten duenean. Beltra, Remedios eta ni Graziana edo Grazi. Latxarria da 3 emakumeon babesleku eta gauez arropak garbitzen dituztenaren plantak eginez beldurrezko istorioak kontatzen dizkiote elkarri. Haiekin bat egiten dutenean asaldatu egingo da Katxalin, euren ipuinetako protagonista bera dela ohartuko baita. Garaiko testuingurura mitologia, izua, kondairak eta iluntasuna. Gaua. Azken aldian, giro gaiztoa dinago hemen inguruen. Urbazubiko abadeak. Urquijok zuzentzen duen 3. film luzea da Gaua, hau ere aurrekoak bezala fantasiazko generoan kokatzen dena eta euskal mitologia eta iruditeria baliatzen dituena. Urquijok berak naiz eskainitako elkarrizketan azaldutako moduan filmaren zati konplexuena iluntasuna eta gaua irudikatzea izan da. Gaua nola argiztatu, zer ikusten den eta zer ez lan tekniko zaila izan da. Inorez fida. Katxalinen azalean aritu da Junen Ogeiras, beldurrezko istorioak elkarri kontatzen Elena Irureta, Ane Gabarain eta Iñaki Irastortza ibili dira. Talde teknikoan aurreko filmetan izandako bidelagunek parte hartu dute, esaterako Nerea Torrijos jantzien diseinuan eta Arantzazu Kalleja eta Maite Arroita Jauregi Mursego musikan. Izurikarazko historioren... Esan bezala entzuten ari garen klip hau, aurrerapen klip hau, naiz.eus webgunean ikusgai duzue dagoeneko, eta besterik ez gogoratu 12etan berrartuko dugula informazioaren ariaren 2. edizio hau naiz erratian. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu eta esan da bezala informazioa eguerdiko 12etan itzuliko da hementxe naiz irratian. Aurrera goaz Gartxotun Sain Letonarekin gozatzeko pres gaude, haren proposamen musikalak ondo bildu, eta guk bien bitartean soinu frogak egingo ditugu Amaia Mirandarekin.
ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Alice Phoebe Lowen Glow abestia izango da. Alice Phoebe Sudafrikan jaio zen, duela gutxi ezagutu dudan artista bat da, eta esan bere karrera Berlineko kaletan jotzen hasi zuela, eta, hala izaten da beti, hortxe garatu zuen bere estilo libre eta berezi hau. Oso berezia egiten zait, bere ahotsaren timbre suabea apurtzear dago beti, eta benetan izugarrizko gertutasuna eta benetakotasuna transmititzen dit. 2021 garren urteko Glow diskotik hartu dut Glow izen bereko abestia, eta letrari erreparatzen badiozue, pixkat zaurgarritasunari eta norbera den bezala erakusteari egindako omenaldi edo gorazarre bada. Azken aldian ohikoa den bezala, gitarra akustikoa oinarri, badakizue testura suabeak eta interpretazio benetan delikatuan eretzako barnera begiratzeko abesti puska. Beraz, hementxe duzue, aste honetako lehen gomendio gisa, Alice Phoebe Lowen Glow kantu. Nobody else in the world. I fall to the floor and I fill the whole room with salty tears. I swim out of the window and into the night. I am smiling, I am screaming, I am glowing from inside. Do I dare to feel this feeling? Oh, how you looked at me like you'd forgotten why we're here, where we're going, what it all means. It might all mean nothing, but you mean something to me. I squeeze a little tighter, and suddenly I'm holding my own body. There's an empty space where you once offered yourself to me. My mom knows I'll be alright, but she'll be glad I'm home. She's always casting spells for me, keeping guard for me, working hard for me. I swim out of the window and into the night. I am smiling, I am screaming, I am glowing from inside. Do I dare to feel this feeling? Hortxe entzun dugu Glow kantu puska. Aste honetako bigarren gomendioa Nick Mulveyren Fever to the Form kantua izango da. Cambridgekoa da Nick eta Portiko Quartet izeneko talde bateko partaide izan zen, askok egiten duten bezala, talde batean jo zuen, bere bakarlari bidea hasi baino lehen. Beste behin folk musika oinarri duen eta esango nuke meditaziorako bidean edo dagoen poesia berezia erabiltzen du Nick Mulveyek, eta egia esan nahiko hipnotikoa iruditzen zait kantu hau, horregatik gustatzen zait horren beste behin ere gitarra eta hotsa izugarri modu naturalean nahasten direlako, eta norberaren erritmoa aurkitzaren inguruko hausnarketak aurkitu ditzazkegu.
letretan. Ea gustatzen zaizuen, aste honetako bigarren gomendioa den Nick Mulveyren Fever to the Form. Hementxe da. So with the musical madness, we'll live by one of the two, by one of the two. So go on, fill your heart up with gladness. Not a moment too soon, not a moment too soon. We should be rational reasons. Choose a child to ignore. Of this I've never been sure. So I will follow the feeling and sing fever to the phone. All of my fever to the phone. Cause the very thing you're afraid of, that keeps you clean but unclear, clean but unclear, is the dirt that you're made of. And that's nothing to fear. No, it's nothing, my dear. But how do I know what you're thinking? Maybe I thought it before. Maybe that's why I'm at your window. Heal me at your door. Sing and give me some more. Oh, fever to the phone. Won't you hear me at your door? Sing and give me some more. Cause you were never empty. And we've been here before. Yes, we've been here before. And that was always plenty. Yes, still we ask for more. Singing fever to the phone. Hortzen dugu Nick Mulveyren
Lips, generous and warm. You build me up like stairs. Eyes, innocent and wild, remind me what it's like. Oh, and I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again. I'm burning up, and I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. Now you come and gone, I finally worked it out. I worked it out. I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be? I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be? I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be? I never should have told you. I never should have let you see inside. Don't want any trouble in your mind. Won't you let it be? And I could easily lose my mind. The way you kiss me work each time, pulling me back into the flames, and I'm burning up again. I'm burning up, and I never understood what was at stake. I never thought your love was worth its weight. But now you come and gone, I finally worked it out. I worked it out. Hortxe entzun dugu Vance Joyren Georgia kantu puska. Aste honi agur esateko, laugarren gomendio gisa, Novo Amorren Anchor, edo Anchor, uste dut Anchor esaten dela, kantua ekarri nahi izan dizuet. Novo Amor Ali Lacey, hemen apuntatu dut, Ali Lacey osatzen duen taldea da, Novo Amor ez izena da, eta izugarri gustatzen zait, badan ere debilidade txiki bat, eta batez ere bere ahotsaren erabilagatik. Aitortu behar dizuet. Gainera bere musika oso paisagistikoa edo paisaia berezi eta auskorretara naramani, bere musikak oso emozionala da, eta gainera asko gustatzen zaitere ahotsekin kapa ezberdinak nola lantzen dituen, eta gitarra elektrikoarekin duen produkzio fin hori, benetan, ez dakit, airean igeri egongo banitz bezala sentiarazten hau Novo Amorrek, eta oso artista kutxuna dut. Beraz, aste honetako azken gomendio gisa, berriz esango dizuet, Novo Amorren Anchor kantua ekarri nahi izan dizuet. Eta zuei entzule, agur berezi bat, hurrengo astean entzungo dugu elkar, eta bitartean zaindu zaitezte. Aio! Took the breath from my open mouth. Never known how it broke me down. I went in circles somewhere else. Shook the best when your love was home. Storing up on your summer glow. You went in search of someone else. And I hear your ship is coming in. Your tears are sea for me to swim. And I hear
storm is coming in. My tears are going in. Caught the end of the night, leaving all hearing how you went in search of someone else. I taught the hand, I taught the bride, both our eyes locked to the tide. We went in circles somewhere else. And I hear the ship is coming in. Your tears are safe for me to swim. And I hear the storm is coming in. My tears are going in. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleok bukatu dugu soinu probarekin, segituen izango gara, Maia Mirandarekin, hementxe, bigarren kafean. Izara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Erakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin.
Tolosan 611-488-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan zidaten, edo gurdira igotzen zara, edo gurdiari bultza egin beharko diozu. Ez nintzen igo, ez da bultza egin ere. Bide bazterrean jezarri nintzen, eta nire inguruan, behar zuen garaian, mitxoletak sortu ziren. Te han dicho mirándote. Eta antxe, bide bazterrean eserita, gustora entzungo nuke cada vez que te veo lo entiendo. Bizitzekotan, ikasi eta ikustarazten didan kantu eta topaketa alaiarekin geratzen naizelako. Nik ere ez dakidalako zer den maitasuna, baina bihotza ez dagoelako inoiz gezurretan. Ni ere banaizelako alaba, eta nik ere beste ezeren gainetik edertasuna maite dudalako. Amaia Miranda cada vez que te veo lo entiendo orkestera etorri da. Guk ordea, entzuten zaitudan bakoitzean ulertzen dut esango genuke disko hau goitik behera entzun ostean. Amaia galderei erantzuteko prest etorri da eta beraz, eskertzeko dudan guztia, gera dadila hemen. Esta canción. Egonon, Amaia. Egonon. Zer modu zaude? Emozionatuta orain, esan duzunarekin eskerrik asko. Oi, ze polita, baina urduri ez? Bai ere. Urduri baita ere? Bai. Bueno, vale. Ordu nino egian lehenengo galdera errisa egin ezazu. Bai, galdera guztiak dira erresak uste dut diskonek oso berekaduz hitz egiten duela, ez? Eta badela ez dakit, oso norberetik, oso konbentzituta, gauzak oso garbi egindako disko bat, ez? Entzuten da, eta ez dakit, Amaia Mirandaren idea bat bagenuen, diskonetan Amaia Miranda hori dago, ez Amaia? Da oso gozak garbi, ez? Jo, ba, eskerrik asko posten naiz hori heltzea azkenean, nik egiten dit gauzak dakidan moduan, osea, azkenean nire erramintako horiek dira eta horrela egiten ditut, orduan posten nau pilo bat hori heltzea. Vinilo bat iritsi zen gurera, bagenekien, sare sozialetan ikusi genuen, diskonek, cada vez que te veo lo entiendok vinilo formatu bat bazuela, eta askotan, bada kontzeptu bat, niri behintzat askotan egokitu zaite aipatzea, bada disko bat oso vinilo. Oso jarri eta goiti bera entzuteko, eta bada disko bat oso koherentea vinilo baten sonidoarekin. Uste dut hau badela ere oso vinilo sonidoa, horregatik diskonetaz ari garenean nik nire buruan etengabe, vinilo bat izango dut, Amaia, eta A eta B aldeak izango ditugu. Vale. Ze hori ere gertatzen da vinilo batekin, kantak banatu behar direla. Bada, orokorrean zure musika, baina disko hau oso viniloako musika bat ez.
Bai, bueno, niri pilo bat gustatzen zait disko bat egitean, disko osoan pentsatzea. Beti egon dira singleak, badirudi gaur egungo gauza dela, baina beti egon dira musika industriaren historioan edo, zoritzarrez niretzat, baina bueno, hor dago musika ateratzeko era hori, eta baina niri konposatzeko orduan edo ere grabatzeko orduan eta diskoa pentsatzeko orduan, zeozer luzean pentsatzea, bidai oso batean pentsatzea oso polita iruditzen zait, eta beti zaietzen naiz hori zaintzen disko guztietan eta honetan ere. Sonoridadez asko hitz egingo dugu, ze diskonek osagai gutxi ditu, eta sonoridadea akaso da osagai zentrala, nagusia. Eta bada kantu bat, diskonia zera ematen diona, orain txere ginen komentatzen, akaso amak dio joko duela amaiak, dena horrela garbia irean, momentu batzutan eramaten gaituela, momentu perkusibo batzuetara, momentu pixkat oniriko batzuetara, eta norbaite pentsalezake, begira, lizentzia bat hemen, hola sintetizagailu batzuk bezala, eta ez. Berriro koherentzia. Baula, papel arrugao, horrela ditu duzu, agertzen da Nacho Mur hor zurekin egiten horrelako mundu oniriko bat, dena dago oso kontzeptuaren barruan sartuta. Ze, entzuten norbaitek zalantzen egin lezake, zer dau, ben elektronika pixka bat agertu da, hola sutila edo, eta ez, dena da organikoa. Hori ere mikroekin grabatua. Bai, orain pentsatzen nengoen, igual ondo legokela hori entzutea eta beste bat jotzea hori apreziatzeko, baina... Egin dezakegu, Bai, bueno, pentsatuko dugu. Eta, karo, bai, diskonetan, beti nire aurreko bidizkak egin nituen Jan Bailsekin, bera da soinu teknikaria, eta ez zuen ekoizpen lana egiten, baina bai bigarren belarri bat bezala zen, baina diskonetan bai egon da ekoizle figura hori, izan da Nacho Mur, mirestua, ezagutu ginen beran ere ordezkoa izan zelako Gorka Urbizuren biran, eta hor musika partekatzen, ni proposatu nion akaso abesti bat koiztea batera, eta berak izan zian, disko bat egingo dugu, disko oso bat, iraian. Eta bueno, orain hau azaltzen astut zure galdera zen. Bai, ez, Nacho Murrekin lan hori egin duzula, badagoela kantu bat amak dio entzuten ari garena, eta badagoela bai pulso harmoniko, pulso ritmiko bat, diskoan orokorrean, bueno, pulso ritmikoa beti dago, hemen dago perkusio bat markatuta, eta badagoela berarekin egindako sorkuntza bat, beste kolore batzutara garamatzana, baina organikoa dena, mikroekin grabatuta dagoen. Guztiz, hori azaltzeran joan eta galdu naiz bidetik. Hori, karo, heldu ginen diskoa egitera, etxe batera, hori eraman genituen gitarrak, mikroak, baina ez zegoen argi, disko bat izango zen ala ez, ni kanta batzuk nituen, baina, bueno, hor inseguria batzuk, eta azkenean bai, disko bat izan da, eta, bueno, pixkat liberdade asko izan dugu ekoizpenaren aldetik ezelako disko bat izango. Eta orduan gauzak joan dira agertzen eta pasatzen era oso naturalean, eta ez da auto bat izan, dena organikoa izatea, baina agertu da era naturalean ez dakit. Eta orduan, bai, hor dago baul bat, perkusioa egiten, papera, kaja bezala edo, eta gitarra elektriko batzuk, Natxoren gitarra elektriko batzuk amaieran, bai, beste unibertso bat sortzen, baina beti akustikoa, bai. Amak dio entzuten ari da. Ama eta laba gara berriz, bizitzaren ertzea. Horrela amaitzen da lehen kantua, amak dio, garbi izan zenuen hasieratik, hau zela lehen kantua, edo kantuak nolabait ordenatzerakoan pentsatu zenuen hemendik behar du izan, edo ez da ingarbi izan, ez dakit. Hasieran ez neukan argi, berez abesti hau zaila izan da, ze era batean zegoen konposatu da, eta honetan bai landu genuen struktura, Natxorekin, biok batera, eta, karo, niretzat hori gauza berria izan da, beti kantak oso era... pixkat mistikoan konposatu ditut, gitarra hartu eta kantak agertu, pixkat gitarrak barruan izango balu bezala. Eta prozesu honetan, ez da horrela izan, baizik eta batzutan konposatu egin dut diskorako, eta ere gauzak aldatu. Orduan, bueno, zaila izan zen, forma ematea, eta azkenean oso arronago nola geratu den, ez da. Eta ez genekien, forma hartzen joan zen,
ni dena grabatu nahi nuen zuzenean, beste diskoak bezala, toma batean, eta prozesuan, ikusi genuen batzutan emoziora heltzeko beste bide batzuk daudela, eta kanta honetan ez zela bidea hori, orduan ahotsak doblatu, gitarra alde batetik grabatu, pixkat grabatzeko era desmontatu egin dugu, eta era ezberdinean egin, eta hor, forma hartzen zuen einean, ikusi genuen zingela izan behar zela, bai. Hori ere galdetu nahi nizun, aurreko diskoaren aurkezpen prozesu hartan, hemen izan zinen, ni atzerrian nintzen dokumental bat grabatzen, entrevista ora urrutitik entzun nuen, baina gartxotun sainekin eta goiurirekin, eta osatu zenuten entrevista hartan, aipatzen zenuen, lehen tomaren, lehen jotze horren oso zale zinela, eta bazegoela magia bat, nik erabat empatizatu nuen, hori entzutean, gauzak lehenengo sortzen direnean, ez badagoelako hor, ez dakit, incertidumbrearen edo zer datorrenaren beldur hori, eta kasu beldur horretan sortzen dela zerbait oso berezi, ez? Diskonek, aipatu duzu, lehen kantu horretan beste bidatzuk topatu dituela, baina kontzeptu haietatik ere badu esango nuke. Bai, badaude kantazko ere toma bakarrean grabatuta. Batzuk gainera, adibidez, cada vez que te veo lo entiendo dela diskoaren bigarren kanta, izan zen grabatutako lehenengo gauza, etxe horretan, bai, eta niretzat ere hor nabaritzen dut, baina ez dira lehenengo tomak azkenengo kanta izan ezik, biniloan dagoena bakarrik, loko pasazkete kiro, hori bai da mugikorraren grabaketa eta lehenengo toma. Besteetan, beste bide batzuk bilatu ditugu, ere interesgarria izan da. Pasaden diskoa hori izan zen premisa, erabatean, ia guztiak lehenengo tomak izatea, eta honetan bai, adibidez Bolero de Plata ere da lehenengo toma, badaude batzuk bai direla, baina premisa izan da beste bide berriak aurkitzea ere, bai. Laizter murgileko gara B alde horretan ere, eta Laizter lehenengo kantu bat eskatuko dizugu, beraz, pentsatzen zein izango den, baina hori galdetu nahi nizun, A eta B aurpegiak osatzerakoan, buruan zeunuen orden hori, horrek balio zuen, pentsatu zenuen ordenaia biniloaren A eta B aldeetan pentsatuta, ez da horrela izan? Aldetan pentsatzen dudanean, bakarrik pentsatzen dut, zein den lehenengo kanta. Zein den lehenengo kanta. Eta gero, horrez gain, diskoaren bidai osoan pentsatzen dut A eta B pentsatu baino, baina bai zein irekiko duen aldea, horretan bai pentsatzen dut asko. Badago beste zerbait atentzio ematen duena, eta da kantuen iraupena, kantu batzuk oso laburrak dira. Hor, uste dut ere, badagoela berriro koherentziaren kontzeptu hori, ez? Soiltasuna, kantuenek esan beharreko guztia, eta banoa, ez da horrela bizi duzun edo horti datorren pixka bat, bigarren bueltak, bigarren errepikapenak eta ez egotearen ideia hori. Bai, hori ere landu genuen asko, pixkat eztabaida bezala, izan genuen eztabaida polita, eta erabaki genuen azkenean gauzak baten esaten dituzunean, pixkat indar gehiago daukatela, errepikatu baino ez, bakarrik baten gertatzen da gauza polit hori, eta adi egon berzara entzuteko, eta listo. Eta kanta honetan, berez, hasieran duda neukan, tipo, letra gehiago egiten diot, badago parte bat dela tarareo bat bezala, eta pentsatzen nengoen igual hau jo dezakedala, orain. Eta hor, bai, egon nintzen hor pentsatzen letra egiten diot, ez, bai, eta azkenean pentsatu nuen hain argi izaten zituela gauzak esaldi hori, no sé lo que es el amor, pero cada vez que te veo lo entiendo. Letra gehiago gehitzea zela pixkat hori apurtzea ezakit. Pixkat haiku funtzioa hartzen zuela esaldi horrek, ez? Amaia, goizeko 11 eta 40 minutu ditugu, lehen kantu bat eskatuko dizugu, eta erabaki behar duzu zein jo? Bai, nik uste, engo dudala bizipoza, ados, afinatuta daukadalako gitarra hor. Eta gero afinatuko dugu berriro. Amaia Miranda badua gure entrevista setetik set akustikora, eta segituan entzungo dugu, bizipoza. Bigarren kafearen entrevista akustikoetan Amaia Miranda prest dugu eta joko duen kanta, bizipoza nahi duzunean Amaia.
Ari bat sortu da bero. Iaio eta biziaz belai, ez bizi poza. Iaio berri sorte dona. Abesti batean denbora gelditzeko amalau tauparo. Ez dago inoiz gezurretan bainatea irekita. Oiurik ez du txalorik egin gehiatu darako lotzikara batean. Amaia Miranda badator gure entrevista setera eta jarraitu egingo dugu entrevista honekin. Nik entrevista jarraitzeko Oiuri behar dut momentu batean zure laguntza. Ui, bale. Behar dut azaltzea zer egiten dudan, ze nahi nuke binilo entzun. Narratzea egiten ari zarena. Bale, Inigo gure maitik altxa da eta badoa gure laborategian, gure estudioan dagoen objektu berri baterontz eta da biniloak entzuteko makina. Ez da denboraren makina? Ez da denboraren makina, biniloak entzuteko makina da. Oso politia da gainera, eta Inigo ari da Amaia Mirandaren biniloa prestatzen guk entzun dezagun. Bueno, entzuten ari gara zerbeia da. Hau da, binilotik, orratzetik musika ateratzen da, kable bat jarri dio, kabletik gure maira dator. Eta honek albidetzen dugu entzutea irratian. Badirudi baietz, ez dugu iniz egin. Que una silla es una silla y nada más. Si te quiero y te entiendo cada día en esta silla y aquella es un mes y nada más. Si te quiero y te entiendo cada día en esta sí y aquella es mesa y nada más. Y eso era el final. Gauzat esango dizuegu. Zuen etxean biniloa jartzen baduzue, hobeto entzungo duzue. Guk hemen ñapa bat egin dugu, gure vinilo irakurgailu batetik, digitalki soinu mailera helarazteko, baina jolasa nahi genuen egin ze bada kantu bat diskonetan soilik viniloan topatuko duen entzuleak, eta da azken kantu hau. Lehen referentzia egin diozu, esan duzu mugikorrean grabatuta, lehenengo toma, bueno, nabari da, soinudaren teksturan hori, baina zederra, sorpresatxo hori disko hau etxean jartzen duenarentzat. Bai, azkenean nik uste, viniloak edo musikariak egiten duen musika zuzenean berari erosteak eragina daukala proiektuetan oso importantea dela eta da nere eskertzeko era, azkenean erosten duenari oparitzo bat ematea eta bai. Bueno, diskonen A eta B aurpegietaz aritu gara lehen entzuten, eta zuk esan didazu lehenengo alde bakoitzaren lehen kantuan bereziki pentsatu duzula, B aldea honekin hasten da.
gitarra elektriko hemen, gitarra elektriko eta klasikoaren artean dabil diskoa, daudelen aipatu ditugun perkusio jolasoiek, Nacho Murren mandolina, kantuetako batean, ahots eta gitarra. Hau da diskoa. Hori da pixka eta Maia Miranda, ez? Bai, bueno, hori esandakoa, hori da nik egiten dakidana, eta orduan egiten dudana ez dakit, eta ere naturalki asko gustatzen zaizkit abestiak berez, eta abestiei tokia ematea, eta niretzat abestia pixkat, ez dakit nola saldu, baina abestia hor aurrean jartzeko gauza importantea bezala, azkenean gitarra eta hotza da niretzat era. Eta, bueno, hortik nabil bai. Aldiz, egingo bagenu salto beste kantu ontara, sentsazioa da sonoridadea beste toki batzuetara doala. Eta hau entzuleok irrati guinen bidez zoragarria da, baina etxean vinilo bat entzuten jartzen bazarete, hau iristen denean, gehiago nabaritzen da tekstura aldaketa hori. Hemen gitarra esango nuke dela oso atzean dago planoan, eta hotxa oso aurrean, hemen egon da utu bat. Hemen egon da akatz bat, utzi duguna, diskonetan badaude gauza asko kasualitatez gertatu direnak, eta hor utzi ditugula. Kasu honetan kanta hau ezen sartuko diskoan, ez genuen argi ikusten, eta momentu batean izan nuen, bueno, eskairetara noa, zer ezberdin frogatzera bestiarekin, ea diskoan sartu daitekeen ala ez, eta hor nengoen ni eskaileratan borradore bezala gauzak frogatzen, eta natzo zegoen hor, egun gelan non geneukan zeta bizkate jarrita, eta hasi zen entzuten, eta rek pulsatu zuen. Orduan, bada ni eskaileratan gauzak frogatzen, hori grabatu zuen, eta gero joan nintzen egon gelara entzun, eta esan genuen, bale, honen gainean ahots bat grabatuko dugu, eta horrela geratu zen. Podemos darle el futuro. Puntu horretan itxita uste dute sarraskien ere murgildu behar dugula, ze diskonetan hitzek asko esaten dute, ipatzen ari gara gitarra, hotsa, sonoridadea, elementu batzuk badira, baina sarraskian murgilduko gara entzuleok. Sarraskia. Pienso mesa y digo silla, compro pan y me lo dejo, lo que aprendo se me olvida, lo que pasa es que te quiero. Hau da Gloria Fuertesen poema baten zatitxo bat, eragin handia izan duela zure letretan, ze moldatuta eta hitzekin jolastuta, borrelako esalditxoak edo azarnak ere topatzen ditugu, ez? Nahastu dituzu, lo que pasa es que te quiero, edo poeta de guardia, edo horrelakoak, eta keinu horiek topatzen ditugu, nik jakin nahi nuke, pixka bat gehiago inspirazio honen inguruan. Ni Gloria Fuertes ezagutu nahi txikian nintzenean, nire gorazoek, haie irakurtzen zizkidaten bere umeentzako poemak, eta gero urteekin bere poesia heldua ezagutu dut, eta, hain polita den poesia ez, eta pio bat gustatzen zait, bera nola idazten duen maitasunari buruz, oso emozio batzutan naif bezala ikusten dugu, eta bera bezarkatzen du, oso emozio importante balitz bezala, eta horretan asko ikusten dut ere buruan, ikusten maitasuna oso eragin handia izan alduela politikoa ere. Maitasuna esperantzadekiko oso erlazio estua dauka, eta nik uste mugimenduak egiteko, aldaketak egiteko oso importantea dela, orduan, diskoan maitasunari buruz dijoa, eta niretzat ez dago referente hoberik hori buruz egiteko Gloria baino. Ze polita. Beste bat egin goaz. Gaur ama ulertu zaitut, gaur ama berriz ikusi zaitut, 3 hamarkada gure artean. Edo geroago esaten duzu ama eta alaba gara berriz bizitzaren ertzean. Esaten dute, eta nik ala uste dut, gizarte honetan dauden harreman zaienetako bat dela alaba baten eta ama baten artekoa. Eta badagoela momentu bat zuk zure ama ikusten duzula eta bapatean zerbaitek klik egiten duela eta emakume bat ikusten duzu. Ama ikusi ordezia konektatzen duzu emakumetik emakumera bezala. Aipatzen duzuzuk ama eta alaba gara berriz.
zuk sentitu duzu noizbait, ez zinatela ama eta alaba, edo sentitu duzu klik hori. Klik hori guztiz, bai. Bai, abesti hau etorri zen oso elkarrizketa sakon eta importante baten ondoren, eta batean sentitu nuen gauza oso obvio bat, baina nire amak 30 urte izan dituela ere, eta orduan 30 urteko emakume baten emozioak izan dituela, eta zailtasunak, pasioak, gauza berdinak, eta orduan batean elkarrizketa horretan hori erazakon batean ulertu nuen, eta hori buruz, bai, da kanta. Oso ederra da. Eta beste bat baita bukatzeko asko gustatu zaidana, gracias a las mías que me han elegido y que cada día yo vuelvo a escoger. Nik hau entzundakoan, haien beste zerbait buruzkoa da, baina nik nire lagunak etorri zaizkite burura ez, aukeratu naute, nik aukeratzen ditut, eta hori etorri zait burura ez dakit hortik doan, edo... Bai, lagunentzako kanta da guztiz, eta, lagunak hautatzen dituzulako, baina, oso sorteidun sentitzen naiz, bai lagunen arloan, bai lan arloan, musika arloan, eta, hori, sortedun sentierazten nauten pertsonei egindako kanta da, bai. Ze polita. Zorionak zeletrak asko gustatu zaizkit. Eskerrik asko. Amaikak eta 53, oraindik bigarren kantu bat entzungo dugu, baina galdetu ere egin behar dugu, azken hilabete hauetan disko hau osatu, ekoitzi, beste disko batzutan ekoitzi lanetan aritu zara, egun gutxitan, noiz dira Gartxoten urteak? Ez dakit. Azaroako 23. Azaroako 23an. Baina ez dakit hor aterako den ala ez. Hori zen azken asmoa kontatu zidana, baina, Gartxotun zein letonaren disko berrian aritu da ekoitzi lanetan Amaia Miranda. Uste dut, lehenengo diskoarekin, bigarren kafera etorri, eta orduan ezagutu zenutela personalki elkar behintzat, eta ordutik konexio handia sortu zen, eta gogoan dut Gartxoten gola kontatu, itzin diate Amaia Mirandakin ekoizteko, eta bai desantziak, eta pozik zegoen Gartxot, eta gogoan dut orduan ere, maketa batzuk helarazi zizkidala, eta gero, diskoa entzuteko aukera izan dut nik, oraindik naiz eta kaleratuta ez dagoen. Lan horretan ere aritu zara, gure Okber zaharrean grabatu zen ituzten hemen bigarren kafe kolaborategien pianoak, Gorka Orbizurekin milaka kontzertu egin dituzue, edo ehunka kontzertu, edo dozenaka kontzertu, asko behintzat, musikaren alor guztietan oso intensoki edo oso intentsitatea handiz ari zara bizitzen urte hauek ez? Bai, hori, azkenengo galerarekin konektatuta oso sortedun sentitzen naiz, bai Gorkarekin, bai Gartzotekin, bai Kristinarekin, ere aritu naiz Kristina Rosamenjerekin, eta kasu guztietan oso proiektu generosoak, inspiratzaileak, ordan hori, nire parte zahaldu da nahi hartzen dut hor, eta, adibidez, Gartzotekin prozesu izugarri polita izan da, pixkat biluzteko prozesua, eta kantetara heltzeko prozesua, lehen esaten nuela kantak hor aurrean jartzen gauza importantea bezala, hori egin dugu bere diskoarekin, eta nik uste oso disko polita geratu dela, ezakit. Oso ederra da bai. Amaia Mirandari eskerrak eman bardizkigu, gaur gurera disko hau, vinilo hau, lan hau orkestera etortzeagatik, oraindik bigarren kantu bat entzungo dugu, beraz esai guzu zein den bigarren kantu hori? Ez dakit, igual cada vez que te lo entiendo, baina... Amaia dabil plana aldatzen bere buruan etengabe, eta hau zoragarria da. Eskaeraren bat daukazu. Nik horrela jartzen bazara, Bolero de Plata flipatu egin nago. Venga, Bolero de Plata egin. Bai? Venga, Bolero de Plata. Baina afinatzeko orduan... Denbora daukazu, lasai. Amaia Miranda badoa gure elkarrezketa setera, egia esan diskotik kantu guztiak gustatu zaizkit oso disko borobila da, baina badu zerbait Bolero de Platak oso berezi egin zaidana, eta entzuleok orain entzungo duzu, baina Amaiari denbora emango diogu afinatzeko, kantu guztiak ez direlako berdin afinatzen gitarran, eta horren bestez, behar du denbora pixka bat afinazio lan hori egiteko. Nik uste argiak itzalditzak ezuela, Imanol, ez dela arazorik izango afinazio lanetan jarraitzeko, eta segituan entzun nahal izango dugula Amaia Miranda, Bolero de Plata hori jotzen. Hemen irrati guinetan entzun dezakezue, nola ari den afinatzen.
Goizeko 11:47 minutu, entzuleok, kantu honekin agur esango dizuegu, baina gozatu, Bolero de Plata, Maia Miranda. Enamora a quien lo ve. Que sabe de ti en todas las direcciones. Una luz que debía en esta canción. Mi pecho era de flores, de plata, de bronce y de marfil. Ahora mi pecho es de un ramo de estrellas por ti. Wow. Entzuleok, zer esango dizuegu. Mila esker, Maia Mirandari, gaur gurera etortzeagatik, kantu ederra hauek egiteagatik, segundutxo batzuk ditugu eguerdiko 12:00 bidean, beraz iristen da Maia gurera, esateko eskerrik asko eta laizter arte. Eskerrik asko. Goiuri Zeizarandia bihar goizeko 10:05 hementxe egingo dugu topo. Eneko Iturbe Otamendi, eskerrik asko zuri ere, egun hauetan ikusiko zaitugu hemendi bueltaka, eta entzuleok zuek plazer baduzue. Basandakoa gu goizeko 10:05 hementxe izango gara oraintxe informazioaren txanda Naiz Irratian eta ondoren musikaria Iker Gurrutxagaren eskutik zaindu asko eta bihar arte. Aio! Keep calm and bigarren kafea.